Azken bola hontan asko gustatzen zaitena Sara Zuzaia da. Bere ahots berezi horregatikan eta baita ere kontzertutan ikus-entzunezkoak jartzen dituztelako eta beti da holako kontzertun baten zein bestean zerbait berezia. Orduan, Sara Zuzaia. Azken bola hontan asko gustatzen nahi zaitena da Einaute Elorrietaren Irteera argiak. Eta batez Maite Larbururekin egiten duen ahotsen arteko naste hori edo, eta gero sartzen dion biolina eta biolakin sartzen dituen doinu, erritmika eta guzti horiek. Orduan, hoxe esango nuke, Einaute Elorrietaren Irteera argiak. Kantu bat, askokin bueltaka ditu naiz, baina esango nuke Morganen Sargento de Hierro. Bai. Daukan ahotsagatik, pianoarekin, da gero juten da abestia garatzen, ondoren elektrika sartzen dira, haizezkoak, eta momentu honetan hori aukeratuko nuke. Letren artean aukeratuko nukena katedral bat abestiana izango litzake eta batez ere loak kentzen didanari ekintzekin erantzun, ez? Azkenean hor buruan dazkan gauza horiei buelta eman behar diegula eta gure esku dagoela askotan, ez? Hori aukeratuko nuke. Niretzako Arkaitz Miner, artista badalako, biolina aldetik, mandolina, gitarra, abestuz eta bar, eta batez ere pertsona bezala izugarria dalako. Zorte handia dakat bere ikasle naizelako eta Arkaitz Miner, jotzeko moduagatik, egiteitun mugimenduak, zoragarria. Ni musika entzutet batez ere diskatan, kotxean buelta eta buelta horreuk ditut, eta bestela internet bidez o streaming bidez. Alde batetik aukeratuko nuke Donostiko piratetako flamenkan edo piratetako gune hori, autogestionatua dana eta jendean lanagatik aurrera ateratzen dana, oso berezia izan zen, jo genunean aste nagusian. Eta bestea izango litzake Bilboko kafe antzokia. Eskaira horietan bera jaistezenean da publikoakin bertan zodenean, zugarria. Ikusle bezala dazkat bi, segun eta ze estilo, ez? Baldin bada pixka martxosagoa edo gertukoagoa edo horrela, Donostiko doka, gustatzen zaite kafe antzokia. Eta bestetik baita ere asko gustatzen zaitena da Vitoria Eugenia Donostikoa. Bere espazioa edo eraikuntzagatik, gero nola dauden kokatuta xerlekuak eta izugarri gustatzen zaite. Niretzako izugarria izan zen Berritxarrakek Hobetamendin jozuna. Zenbat pertsona sartu zian oholtza gain hortan, sortu zen giroa, izugarria izan zen. Da gero baita ere oso berezia izan zen Aramalikianen kontzertuan, Nafarroko Navarrarenan, Iruñako Navarrarenan entzun genunan, ere gurasoek eta izte gonbidatu nindutena, eta Aramalikianena ere oso berezia izan zen. Nire diruarekin. Hor, zalantza dazkat, hiru aizpetan gaztena naiz, eta ordunik beti nire aizpek entzun izan dut, logelan eta etxean eta nik uste dut, nire nerabezaroan erosi nuen lehenengo diska uste dut ugaren elementuak izan zen. Eta gerora beste egin bat egon dira. Azkena izan da Hernaniko Bitartean taldearen kreole diska izan da, eta bertan agertzen dira bai alboka, txistua, akordeuia, gitarra, eta oso berezia iruditu zait eta oso barreneraino heltzen da horietako.